Aktibidadean taldea, eta, gure sorrera jarri genezake edo, lehenko urteko martxoak aldean, lagun bat etorzitzaigun, bideo bat grabatu nahi zuela, eta talde bat gartzuela, eta, gu bendikan ez ginen sortu talde gisa, eta orduan, elkartu eginean, ondo pasatzeko asmoak zasera. Eta, baita ere esan nahi gehidun, olako movida bat montatzea, oso ondo dagoela talde guztiak elkartzeko, ezta? Eta, baita ere esan behar da, udaletxearen jarrera edo, kultural batzordea bintzat, nik uste dut, olako gauzetan gehiago sartu gartzuela, ezta? Zeren, nire ustez ez musika mailan bakarri ezik eta kultura generalean nolabait neko baztertuta edo sentitzen dugu neko baztertuta gaudela gauz guztia. Eta, orain bideoekin utziko zaituztegu. Lasai zaudela, beraz biltzen da eta hizketan hasten da. Ez dizut esaten, bakarrik beraz buru bakarra hizketan hastea da. Eta hizketa horiekin zu gogaikatzea, zu aztertzea, zu nazkatzea. Zer egin ezakiela zure gana urbiltzen da Irkizegiko pozoina Zure motan, antzeko asmotan Akarreko izketaldia zenturik gabeko izketan izateko Maten naiz, diuena entzuten Goja esan ameska izto bat dirudi Zalta inoiz bukatuko Borkatarako nahu hemen